Kaixo, ongi etorri Gasteizko udalaren gizarte zerbitzuetara. Gizarte zerbitzuak herritarren eskubidea dira eta denok jaso ditzakegu. Gure bizitzan zehar edonor egon daiteke zailtasun egoera batean eta laguntza beharrean. Gure seme-alabak, adinekoak edo maite ditugun beste pertsona batzuk zaintzeko. Gure eguneroko bizitzan moldatzeko behar ditugun sostengua eta zaintza eskuratzeko. Egoera pertsonal zailei bakardadeari aurre egiteko. Baita, ustekabean gerta daitezkeen beste egoera batzuei aurre egiteko ere. Esaterako, etxe bizitza edo lanpostua galtzea, arazo ekonomikoak, gaixotasuna... Gizaki ororen duintasunaren aitorpena da gizarte zerbitzuen abia puntua. Gure lan ereduaren muina pertsonengan zentratutako arreta da, norberaren balio eta lehentasunen errespetuan oinarritzen dena, eta arreta ematen diegun pertsonen partaidetza kontuan hartzen duena. Bizimodu on baten proiektua, zure bizitza proiektua bete ahal izan dezazun laguntzea da gure lanaren xedea. Gure profesionalak dira zuri laguntzeko dugun baliabide nagusia eta baliotsuena. Gizarte langileak, psikologoak, hezitzaileak, administrazio eta osasun langileak. Zuri entzuteko daude horiek, zure egoera baloratzen laguntzeko, informazioa eta orientabideak emateko eta lagun egiteko. Gainera, zerbitzu eta prestazio lagungarriak eskaini ahal dizkizugu. Berariazko zerbitzu eta programak ditugu hainbat arlotan, haur eta familiak, adinekoak, genero indarkeria eta inklusioa. Oso hurbil gaude, zure auzoko gizartetzean aurkituko dituzu gure oinarrizko gizarte zerbitzuak. Eta zure egoera premiazkoa bada, jo dezakezu gizarte larrialdietarako udal zerbitzura. Zuri zein beste pertsona eta familia batzuei laguntzeaz gain, komunitate solidarioa eraikitzen lagundu nahi dugu. Ahalik eta etekin handiena atera gure hiriak duen zerbitzusare osoari. Auzoetan 108. Hartara gure inguru hurbilenean integratuta sentitu ahalko baikara. Harremanak izan eta gure bizitza kalitatez eta autonomiaz bizitzeko behar ditugun baliabideak eta sostengua aurkitu. Horretarako osasun zentroekin, ikastetxeekin eta beste gizarte eragile elkarte eta talde batzuekin batera lan egiten dugu. Gure lana eta eskaini ahal dizuguna gehiago ezagutu nahi baduzu, webgune honetan barrena nabigatzera animatzen zaitut. Bertan azaltzen baitugu zein programa dugun eta nola eskura daitezkeen gure zerbitzuak. Oro bat izena eman dezakezu gure buletin digitalean, egiten dugun lanaren berri jasotzeko. Herritarren postontziaren bidez ere helarazi ahal dizkiguzu zure zalantzak, kezkak eta iradokizunak. Hemen gaude, nahi duzunerako.